Bizkaiko Foru Aldundiaren bozeramaileak Juan Maria Aburtok Gobernu Kontseiluan hartutako erabakien berri eman du. Hasteko, Aburtok adierazi du Aldundiak 3 hitzarmen onartu dituela Etxebarrian, Turtziosen eta Munitibarren bide segurtasuna hobetzeko. Gizarte ekintza sailari dagokionez Aldundiak 17.000 euro baino gehiagoko laguntza eman dio Bizgorre erakundeari desgaitasuna duten pertsonentzako lanpostuak sortzeko. Halaber, Foru erakundeak zabaldu egin du Aitamenirekin duen hitzarmena adimen desgaitasuna duten pertsona gehiagori laguntzeko. Kultura sailak eta Ereñoko udalak akordioa sinatu dute Ereño-Sargo gazteluaren indusketaren ikerketa zientifikorako. Horrez gain, ekonomia sustatzeko sailak 140.000 euroko ekarpena egin dio Casa Maristas Azterlan erakundeari Durangaldeko enpresen lehiakortasuna sustatzeko. Amaitzeko, Aburtok jakinarazi du lehenengo egunean 4.500 gaztek baino gehiagok bisitatu dutela Prestik 12, Aldundiak eta BBK Fundazioak gazteentzat antolatutako lanbidearen azoka.